Sì, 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 per adesso. A ver, Marco, trae para acá. Ia mende oso bat iragan dute hemen lurrazpian pertsona baten gorpuzkinek. Ia mende oso bat, baina ez laboak esango lukeen bezala koblaka baizik eta justizia eta egi eske. Gaur ona etorri gara gudari baten edo miliziano baten ondakinak edo gorpuzkinak errekuperatzera eta beraren gorpuzkin horiek errekuperatzearekin batera bere atzean zegoen bizitza, bere atzean zeuden ametsak, ilusioak, berak maite zituenak eta berak maite zutenak gogoratzera. Eta gogoratzera bere borroka, fasismoaren aurkako borroka eta justizia eta demokraziaren aldeko borroka. Borroka hura gaur ere gure borroka delako. Eta horregatik gorazarre egin nahi dugu momentu honetan, errekuperazio lan hau egiten dugunean eta gorazarre egia, justizia eta erreparazioaren aldeko borroka berretsiz.